Otsaila hilabete txikia da, baina jaiez beteta dago. Izan ere, asteburu honetan, hurrengo egunetan, Santa Ageda eta San Blas jaiak ospatuko ditugu. Baina goazen horietan eta asteburu honetako gehialdi gehiagoetan sakontzera. Larun batean, Arrankudiagan Matxinkortamendi taldearen eski irteera. Laudion San Blas azoka ospatuko da Aldai enparantzan. Eta Laudion ere bai, alboka topaketa. Luiaondoko gizarte etxean biodantza tailerra. Artzinegan eskolarteko ziklokross txapelketa duzue. Amurrioko antzokian loti ederra iragazkirik gabe aurrentzako ikuskizuna eta Laudioko Orbeko etxean punk eta zarata 4 kontzertu dituzue. Eta igandean zer? Kanpora martxo jai mitikoa Arrankudiaga Zoion. Eta gogoratu, agenda deialdi guztiak aldizkari puska honetan eta aiaraldea.eusen. Azkenik, Estarri Sanova zabiltza Santa Agedan kantatu gogoz, eta ala ez bada, San Blas opila jan eta San Blas kordela jarri. Asteburu on guztioi!